Zan behar dugu, Zakubaneko festivala oso berezia dela. Tradizioari garrantzi handi ematen diote, bai jazkeran, bai danantzetan ere. Eta harro gaude, hori irabazkia genuen. Eta ez bakarrik ara jundakoak, hemen gelitutako lantzak eta musikoek ere irabazi zuten txapelura. Eta zuek baino, zuentzako hurrengo saioa. Muy bien, de puta madre.
dantzarien ostean musikon saioa izango duzue, bi pieza joko dizkizuegu. Badakizuegu ere txapelketa batean parte hartu genuela eta bigarrenak gelditu ginala. Eta, saio guztia ez dizuegu eskainiko, ez da? Baina behintzat, bertso bat kantatuko izuegu, hankantatutakoa. Eta, gaurko prestatu dugun pieza bat, baina badirudi alboka joleak, atxinatu behar dula pixka bat, así que berak prest dagoenean, iko dizuegu. Besteok aurreratu zaituzte mesedez. Eta esan behar dugu, musiko guztiak ezin alan egon, ez da? Baina sari hau ere musiko guztiek irabazi zutela, bai Poloniara juntzianak eta bai hemen gelditu zianak. Eta zuentzak.
que sea tiene 2 metros. Vale, 2 metros, sí. Vale, 2 metros. Muy bien, lo hizo muy bien, ¿eh? Baila. Muy bien. Etor daitezela zuzendari guztia, baita Juan Luis ere gure zuzendaria izan zala Zakopaneko bidaia.
animador. Porque cuando yo era se ha ampliado, ¿eh? Esta tercera pasada. Voy a correr. El año pasado no. Echamos en cara que no había notado. El año pasado no. Bueno, kalejira izango da, esan nire. No, a ver.